zmienka ruchu. Je taká realitícia, moc ondoan Ilia, moc ondoan Kapela, moc ondoan Mototxo. Ez kereskoin bilindan. Orduan hasiko zaizkizu denak, txoroa, txepela, pirtxilea, txipipita, nolatan galdu duzure buruak, beste dena. Oepean, buruak lo egiten du, rumbak, kolpeka esan duarte. Jaio aurrean bezalaia, zurrun amesli, lasai zurrunka, ezer ezari. Eta mutzondoa bitartean, arrosko, deklamatuz, erdialai erdi serio. Ezen, galduta egin direlaik estomagoa, behatzak, ukonduak, guztia, galdu diren tarteinoan,